Aretxabaletako herritarren elkarbizitza egokia sustatzeko planaren oinarriak eta ildo nagusiak adosten ibili da azkenaldian udala herritarrekin eta herriko eragileekin. Horrelako zerbaiten beharra argi ikusten zuten udalean. Talken kopuru handitzen fandanenien, jentiak bilurrak agaltu ditu, egunerokotasunik karien eta entzute oso, komenta iso asko, gainera asko estinak egixak, baina ez dakitzuna bezelan refoltza huez, zure ideia hori, eta adibidez hau kontu paltatzaileak ingauen nien be, gure taldien beltan, ongizateko taldien be, ulte sabien, ideia batzuk estienak zuzenak, estienak errealak. Eta pixkat guzti holtatik uten daue proiektu honek. Talde dinamika bidez landu dute gaia eta prozesua bideratzeko emunen laguntza izan dute. 3 saio egin dituzte eta eguaztenean bukatu zuten elkarbizitzari dagokionez Aretxabaletarako helburu bat eta jarraitu beharreko lan ildoa zehaztuta. Lehenengo saioan egin genuen horrelako kokapen orokor bat egin, kontzeptu orokorren inguruan hausnarketa txiki bat egin, zer da kultura, zer den kultura artekotasuna, zer den immigrazioa, zergatik gertatzen diren migrazioak, pixkatolako hausnarketa orokor bat egin genuen, eta bigarrengoan ja ziginen pixkat pensatzen zer egin dezakegun hemen, herrian Aretxabaletan. Bi talde egon dira, jende kopuru altua zelako. Kultura eta jatorri ezberdinen arteko elkarbizitzarako urratsak emateko bidea herritarrekin eta eragileekin elkarlanean egin gura du udalak, euren ikuspegia ezagutu eta aurrera begirakoak adostasunean finkatzeko. Prozesu honetan arlo desberdinetako eragileek jardun dute lanean. Besteak beste, jatorri desberdinetako Aretxabaletako bizilagunek, ordezkari politikoek eta erakunde eta elkarte desberdinetako ordezkariek, guraso elkartekoek, hiruhatxekoek, euskaltegiak, loramendik, basotxok, uezik, horiek guztiek izan dute ekarpenak egiteko aukera. Hasitako bidearekin herriko elkarbizitzan eragin nahi dute, herriko eta herritarren aniztasuna, aukera eta aberastasun gisa ulertuz, emuneko ordezkarien esanetan. Munduko hainbat herrialdetatik datozen pertsonak gero eta gehiago izanik, horrek gure gizarte egituran duen eraginarekin, fenomeno hori behar bezala kudeatzea erronka da Aretxabaletako udalarentzat ere. Saiook emankorrak izan omen dira. Interesgarria izan da, azkenean gizarte eragileak ere oso ezberdinak ziren beraien artean, bakoitzak dituen pertzepzioak ere ez ziren berdinak, orduan, interesgarria izan da denen artean adostu behar izatea, talde bakoitzean helburu bat eta lan ildo batzuk.